Bai, uste dut 2013 urtea oso ona izan dela Realarentzat, partida asko irabazi ditugu, Europara bueltatzeko aukera izan dugu, eta bueno, gustatuko litzaiguke jarraitasuna ematea 2014 urtera, eta ber, ondo hasten gean. Bai, hori da gure intentzioa ez, Atletikek kriston taldea dauka, oso denboraldi ona egiten nahi da, momentu honetan gu baino 4 puntu gehiago dauzka, eta hori zerbait egatik da, ez? Beraz, badakigu oso partidu zaila izango dela, baina gu etxean jokatzegu gure zaletuen aurrean, eta behar posiblean. Bueno, inoiz ez dakizu, ez? Partidua hasi arte nolako izango da, baina apostu itekotan, uste dut gol desente egongo hiela partidu horretan. Bai, gauza batzutan uste dut aldatu dutela eta hobetu dutela, ez? Bisakin, markatzeko era pixkat, balentegoagoa zen, eta oain berriz uste taldea txukunago dagoela jarrita, eta nahi pertsonalki gehiago gustatzen zait Atletik.